Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao Letren Nazioarteko Jaialdira. Jarraian, idazle edatua solasaldia izango da, Katixa Agirre eta Aider Rodriguez idazleen artean. Genero desberdinak lantzera, itzultzera eta editatzera ohituta daude, eta beren ibilbidean argitaratu dituzten lanez egingo dute hitz. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación idazle edatua, la escritora extendida, entre las escritoras Katixa Agirre y Eider Rodríguez, en la que abordarán diferentes ámbitos de la creación literaria. Welcome to Gutun Zuria Bilbao, International Literature Festival. Now we present the conversation Idazle Edatua, the expanded writer, between writers Katixa Agirre and Eider Rodríguez, in which they will address different areas of literary creation. Kaixo, txaldeon. Ondo entzuten da, ezta? Bueno, ikusi guk ez dugu ezer ikusten. Elkarri begiratu beharko diogu. Itzalak. Begietara. Hori kantuan esan behar diazu. Gero, animatzen garenean. Bueno, ni animatuta nago, oso pozik, eman egoteaz, zurekin, Eider, eta zuekin guztiokin, horre iluntasunean, ilunpetan zaudeten guztiok. Gure elkarrizketa honetan ez da egongo moderatzailerik. Beraz gu ibiliko gara, tet-a-tet, bai? Eta horrek baditu abantaiak, adibidez, moderatzailea beti dago behartuta, nolabaiteko aurkezpena, kurrikulum aurkezpena egitera, eta hori da momentu bat niretzat beti oso deserosoa, ez dakit zuretzako, niretzat bada. Eta oraingoan, ba, nik uste saltatu dezakegula. Bera Eider Rodríguez da. Eta bera Katixa Agirre. Eta nik Katixa Agirre. Gainera atzean dago idatzita. Idatzita dago, entzun duzue aurreko aurkezpenean, eta etxean gaude. Eta beraz horrekin uste dut nahikoa dela. Beraz, besterik gabe, gure elkarrizketa intimo horriekin aldiogu. Oso ondo, bai. Arratsaldeon. Ba, niretzat ere plazera handia da ona itzultzea, eta itzaletan baldin bada ere, siluetak hor daudela sumatzea, ba, pozgarria, eskerrik asko. Beraz, aurtengo Gutun Zuriaren gaia, idazle datua da izenburua, eta idazletza ofizio posible bat alden gaur eta hemen, ez? Galdetzen du, nolabait ere, dagoeneko gubilok ia hogei urtera matzagu, liburuak argitaratzen, idazten gehiago. Hogei urte hauetan mundua asko aldatu da, sistema aldatu da, sistema literarioa ere aldatu da, gutariko bakoitza ere pixka bat aldatu da. Hobetu. Hobetu, hobetu, esan gabe doa. Beraz, zuzenean egingo dizut galdera hori, idazletza ofizio posible bat da gaur egun eta hemen, Katixa? Bueno, hogei urte esan duzu, igual lehenengo apuntea, hogei urte asko iruditzen zait, asko zahartzen nau, eta pentsatu dut erratuta zeundela, baina ez zaudean erratuta, egia da. Ia, hogei urte, bai. Bai, urte asko, ja, urte asko direla, oraindik gazte mantentzen garen arren, ba, hor egon garela, ez da? Eta, bai, eta den aldatu dela inguruan, idazletzaren gainean nik neukan kontzeptzioa edo ere aldatu da, ez? Niretzat, ba, hogeita gutxi urte nituenean, liburu bat argitaratzeko aukera izatea, horrekin ja nahikoa zitzaidan, hori zen ametsa, ez da? Eta urteek aurrera joan ahala, ba, bestelako bideak ere topatu ditut, adibidez, orain nire ametsa ez da hainbeste, ez da hainbeste liburuak argitaratzea, zeia batzuk argitaratu ditut, agian da literaturari bide berriak ere, edo literatura bide berrietatik ere egitea, ez? Eta bide komunitarioagoak topatzea. Hori da, azken urteetan bueltaka daukadan ideia bat, ez? Zergatik garatu pixka bat hori? Bai, beste arteetan ikusten den bezala, arte batzuetan oso argi, adibidez zineman, ez da, arte kolektiboa da, hasiera-hasieratik inkluso, ez? Norbaitek ideia bat izan dezake gidoi baterako,
baina ja sinopsia duen momentutik hasten da sinopsi hori konpartitzen eta beste pertsona batzuei irekitzen, ez? Eta beste pertsona hoien aportazioak jasotzen. Eta ja zinemaren makineria guztia martxan jartzen denean zer esanik ez, er? Ja jende asko sartzen da bakoitzak bere lantxoarekin, bere lanarekin eta azkenean obra zuzendari bati egosten diogu, baina obra kolektiboa da, ezta? Literaturan ere uste dut hala izan zitekeela eta incluso on egingo diola literaturari beste ikuspuntu horretatik begiratzen badiogu. Aldentzen badugu idazle jeinu individual eta uniko horren, bueno, ba kontzeptzio klasikotik, ezta? Zergatik ez nik ideia bat eduki, lagunekin konpartitu, denon artean hitz egin, gero egia da estiloaren arazoa planteatzen dela, hori bai dela nahiko bueno, norberarena, baina aurretik dagoen guztia eta gerora egon daitekena, hor jende asko kabitu daiteke ere. Egia esan dago etzen galdera. Ez, baina oso interesantea, ez, okurritzen, pentsatzen ari nintzen ez, idazle estatu batuar askok, batez ere, lehenengo liburutan, edo lehenengo liburuan, edo lehendabiziko liburuetan, eskerremate horriak oso luzeak izaten dira. Adibidez, goan da gatu haintxe, goain dela gutxi irakurrut Idaho, Emily, ez du goratzen... Nik ere ez, baina badakitzen den. Eta eske, bueno, liburua, bere arkitektura izugarria da, hizkuntza aldetik, estilo aldetik, historioa ere modu komplejo xamar batean kontatuta dago. Eta ikusten duzu, esker emate horria, esango nuke bikoitza dela, horri alde eta erdi daukala, eta orduan ulertzen duzu, liburua ez du berak bakarrik. Idatzi, bueno, eta... Ez dugu inoiz bakarrik idazten. Ez dugu inoiz bakarrik idazten, baina batzuetan, beste batzuetan, edo batzuk besteok baino bakarrikago, ez? Eta uste dut hor, badagola kultura bat, adibidez ez, bueno, unibertsitateetan, ere baukate ez, creative writing eta horrelakoa, baina parte ematen zaizkio eskerrak, ba, creative writingeko ezagik ze irakasleri, ezagik nori, tutorizatu ninduen, ba, nori, ezagik ze talderi, eta bertan parte hartu zuten, idazle guzti, banaka, ez, ikusten da, hor, esaten duzun hori, ez, oso asko gustatu bai. Zait. Bai, nik ere badut ohitura hori, eskerrak ematearena, eta alik eta zabalen, danak gogoan... Baina hau da eskerrak ematea, liburua, bukatu duzunean, eta irakurri dutenean, da esan dizutenean, ba honek ez du funtzionatzen, besteak ba, ez dakit zer, baina esango nuke, eta ez dakit, egia esan, hipotesi bada, parte hartzea askoz aktiboagoa dela liburuaren hasieratik bertatik, osea, ernamuinetik bertatik, esaten dudan adibide hortan, eta askoz gehiagotan, iruitze zait, zuk adibidez hitz egiten duzu, ba, idatzikoet berri zentauro. Ba, izango da zientzia fikzioa eta egin gaute zaizema planotan zeiru hitz zaizue. Hori egiten duzu, gelditzen zea jendearekin aurretik hortaz zaitzeiteko nik ez. Hor ez, orain arte ez, baina hori da justo erronka pixka bat. Tramaarekin bai izan ditut inoiz elkarrizketak, trama gutxari dagokionez, ez? Nondik nora joango den eta hau eta nola hori bai komentatu izan dudala gertuko lagun idazle edo irakurleekin. Eta oso mesedegarria iruditzen zait, beraz, agian hortik jarraitu nahi dut, hori praktikatzen jarraitu nahi dut. Ezia zu erantzunala ere, idazletza gaur egun, eta hemen posible ote den idazletza diogunean, ez, azkenean idaztetik bizitzea zari gara. Bai, bueno, gure inguruan, gure sisteman, gure euskal literaturaren sisteman, badaude adibideak, idazle profesionalenak, ez? Ez daukana beste lanbiderik ez bada idaztea eta inguruan dagoen hori guztia. Gehienetan gertatzen dena da, idaztea inguratzen duen hori guztia dela ba, soldataren parterik handiena eta denboraren parterik handiena, ez da? Nik ezagutzen ditudan kasuak, gertuko kasuak, ba, denbora gehiago ematen dute bidaiatzen adibidez, horrelako eventotan parte hartzen, prentzan idazten, bueno, prentzak ez du diru askorik ematen egia esan da, ezain beste, baina boloena, ez, bologintza, Arkaitzkan beti erabiltzen duen hitz hori, bologintzarena, ba, azkenean hori, gehien bat hori da, ez? Zergatik, ba, liburuetatik, liburu gutxi saltzen direlako, eta liburu horretatik ere, badakigu idazleok, portzentaje txiki bat eramaten dugula, ez da? Orduan, benetan idazle profesional horiek
ez badira superbestsellerrak euskal literaturan existitzen ez diren mota horietakoak, hori bologintzara daude kondenatuta, nola baitez. Eta uste dut agian horregatik gure kasuan, ze guk komunean daukagu bai. Beste lanbide hori, ez? Bai. Eta gainera bera da, unibertsitatean aritzen gara biok, ja aspaldi. Eta ez dakizuk hori nola bizi duzun, konfliktoa suposatzen dizun, fantaseatzen duzun unibertsitatea utzi eta idaztera dedikatu, nola bizi duzu hori? Bai, fantasiarekin. Bai. Fantaseatzen dut, baina oso oso urruti dagoen zerbait da, oso elezina den. Fantasia da, ez da, nola bizi dudan galetzen diazu, ba, a ber, egia esan, ba, ofiziona da, kontuan izan da, idazletza, gaur eta egun, hemen, niretzat, bintzat, ez da, la posible, zortik bizitzea, euki dezakedan lanbide honenetako bat da daukadana uste dut. Ez? Soldata bat behar dudanez, ba, bizi alizateko, ba, alde hortatik ba, ezin keja, ez? Orduan, bueno, dakizun bezala, ba, unibertsitateko irakasle izateak dauka parte, hiru parte dauzka, ba, da irakaskuntza, ez, klaseak ematea, eta horrekin nahiko konforme nago, eta gustatzen zait, ez? Ba, azkenean munduan egoteko modu bat ere bada, ez? Ikasleekin egotea eta beraiekin, bueno, ba, hitz egitea eta azkenean zu baino askoz gazteagoa den jende hori eta beraiek ez dira beti hau da adin hortan. Guguten geha zartzen, 15 urte dara matza eta unibertsitatean, sartu nintzenan 30 urte nituen, baina ikasleak beti dituzte 20. 20 eta 22 artean, oso kuriosa da. Eta zuk begiratzen diozu zure buruari ispiluan eta hor zerbait ari da gertatzen, ez? Bai, hori da. Ez baino esperimentu moduko bada, ez? Oso, urte pasa dira, baina beraiek masa, adin masa bera daukate, ez? Orduan ikusten ari zaten gabe, adin masa hori nola joaten den aldatzen urtetik urtera. Eta aparte, bueno, ez da nire bokazioa irakaskuntza, baina gustatzen zait. Klase matea, baina gara duzka parte desagradableak, niretzat desagradable direnak ba, burokraziari edo gestioa esaten diote, horri loturikoak, hortaz ez dugu segundu bat berare hitz egiten pasako. Ja nahiko denbora galdu dugu. Efektivamente. Anekako web horrian. Hori da, eta gero beste ikerketa, ez? Ba, ikerketa egitera kondenatuta ere bagaude eta ikerketa esaten denean ba unibertsitatetik kanporako norbaitentzat izan daiteke ba gauza interesante bat niretzat personalki eza bat ere interesgarria, ez? Ta badago da beste Antonio Orejudore, bueno, kontatuko dut bere ahota, baina bueno, zuk kontatzen ezake edo nik nire esperientzia propioa ere bada, ez? Baina kontatzen da Antonio Orejudo Grandes Éxitos liburuan bilduta dagoen narrazio batean, ez? Ba, gu bezala, ba, berak ere pentsatu zula jo, ba, igual idaztzi alizateko, ba, unibertsitateko irakasle sartuko anitz zer. Eta sartu zan, eta... eta etzen atera hortik, zulo beltzetik. Hori da. Eta orduan, konturatzen ikerketa diogunean, ez azkenean, inbarrituzu publikazioak, guk literaturaren bueltako publikazioak inbarritugu, eta berak aurkeztu zituen ikerketa moduan bere liburuak. Asko zeuzkan, ez? Bere liburu, bere ipuin solte, eta zergatik aurkeztu barrituzu, oza, demostratu barrituzu ikertzen ari zarela, eta horren arabera matizute, ba, artikulua publikatu ez daki nun, ez daki ze impactu daukan aldizkaritan, orduan, emango diogu 0,73 puntu, eta bost urtenen buruan, aurkeztu barrituzu X puntu lanean jarraitu alizate, olako xea absurdua da, bai, ez? Eta orduan, berak, aurkeztu berrean, artikulo zientifiko akademikoak aurkeztu zituen bere liburuak eta atzera bota zioten zera, ez? Eskaer esan zioten 0 punto dituzu, ez duzu lortu, ez? Ez duzu demostratu ikertzen ari zarela eta orduan instantzia bat sartu zuen eta esan zuen nola ezetz. Osea, zer da ikerketa? Ez balima literaturaren eremuan, zeu, bueno, horri biltzen gara, zer da literaturaren eremura ikertza ez ba liburu bat idaztea? Ba, ez. Ikerketa litzateke beste norbaitek Antonio Orejudok idatzi duen liburu horren gainean ba 15 orriko artikulu bat idaztea. Orduan
hori ere absurdoa da, ez? Ta berak eramaten du hori umoretik, ez? Eta joaten da zabaltzen da, bueno, ba lertze zaiz aurpegian, ba ze zer nolako errealitate kafkiarra bizi dugun zentzu hortan. Orduan parte txarra hori da. Nik uste dute gure ofizioarena, honik behintzat horrela ikusten dut, ez dakit zein dan zure kasua. Bueno, nik askotan fantasiatu dut lana ustearekin, baina lauile kontan klase gutxi izan ditudanez, oso pozik egon naiz. Gainera, nik bueno, ba urte askotan unibertsitateko lana badakigu sartzen zarela modu txarrean, ez? Eta sufritzen duzu urte batzuetan, eta gero ja iristen zarela nola baiteko estabilizaziora, ez? Orduan ja iritsi nintzen urte askoren bueltan iritsi nintzen estabilizazio horretara eta horrek eman dit aukera adibidez, tarteka eszedentziak hartzeko. Eta hori da azken urteetan egiten ibili naizena, bai? Bai eszedentziak hartu eta bai lanaldia murriztu bai. Hori amatasunagatik egin daitekeen gauza bada, umeek 12 urte bete arte. Eta horrela gustora zaudela zure lanean utz dezakezulako. Hori da. Batzutan utz dezakedalako. Eta beste batzutan pues bueltatzen naiz eta errekuperatzen dut pixka bat kontu korrontearen bai. Bizipos hori, ez? Orduan momentu hontan oreka horretan nago. Orain dela urte batzuk nengoen oso erreta eta utzi nahi nuen. Orain ikusi dut joan naitekeela eszedentzia horiek baliatuta idazteko, bai? Zenik ere beste gauza bat daukat, claro, eta nik ez dut beti idazten. Badaude idazleak beti daudenak idazten edo beti daukate proiektu bat. Eta ez da nire kasua. Ni egon naiteke idatzi gabe. Ba, jendea esaten duena, eskeni idatzi gabe ezin naiz egon, da aire hartzea bezala, ez? Ba, ni ez. Ni igual ezin naiteke egon irakurri gabe. Hori denuk ez dut egiten. Pasatzen baitu lau egun irakurri gabe izango da gaixorik nagoelako, baina oso gaixorik. Ze bestela gripe arin batekin oso ondo irakurtzen da ohean, ez? Bai. Baina, hori irakurri bai, baina idatzi, ba ez, egon naiteke oso pozik, proiektu baten lehen hasiarekin bueltaka. Horrela egon naiteke urte bete, eta pozik. Orduan, klaro, lehenengo proiektu baten lehenengo hasi horri bueltak ematea, eman aldiot leioara doan autobusean. Eta orduan, pues, gustora gonago lanean. Bai. Enagoela, baina ja, klaro, ja, idazketa proiektu batean sartuta egongo banintz, hor behar ditut ordu asko. Hor nire libido guztia, psikoanalitikoak jarritan, nire libido guztiak egon behar du hor. Eta ja leioara joateak traba egiten dit, traba handia. Batzutan frustrazio handiarekin bizi izan dut, ez? Baina bestela nabarituko klasean, ez? hori ikasle galdetu beharko. Baina nik uste baietz, nabaritzen zaidala toki guztietatik, poro guztietatik. Bueno, orain mezu positibo honekin nator. Bueno, badakizuk ere olakoak egin dituzuela, ze gomendioa eskatu dira, zuta nola egin, ze huelo horretan sartu behar. Hori da. Baina behin, gainera uste dut beti galtzizu dela gauza bera, ez? Nola egin barda? Nola eskatzen dira baimenak, permisoak, eszedentziak eta barrak. Baina arrazoien batengatik egiten dugu, ez? Bai, ez da alperra garelako. Ez. Bueno, atara ere pixkadua naiz, Bueno, hori beste kontua da. Ba, irakurtzen aritu naiz, Gutun Zuriaren aurtengo edizioaren testua, ze azkenean idazle datu irakurtzen nuen, eta pixkat ematen zuen berri zentauroko kontzeptu bat, ez? Arraroa egiten zitzaidan, ez? Zer esan nahi otezun. Eta honela dio, ez? Idatzi, editatu, irakurre izenburuarekin, 2023ko edizioak gizartearen ezaugarri diren aldiberekotasun eta ugaritasunaren premisa hartzen du abia puntu. Eta idazketari, edizioari eta irakurketari begiratzen die praktika beraren zati gisa hartuta, ez? Orduan, idazketa, edizioa, irakurketa, praktika beraren hiru aurpegi ote diren, zure azken liburua ezakiten irakurri duzuen, irakurri ez bali maian duzue erabat gomendarria irutze zait berriz zentauro, bueno, Katixa Agirreren liburu guztiak irutze zaizkit, baina hau ere bai. Parisen kokatzen da 2050 urte inguruan, esango genuke ez, 2050 urte inguruan, nun hondamendi klimatikoa ez da mehatxu bat bakarrik gertatu egin da, nun turismoa gaur ulertzen dugun moduan desagertu egin den,
Eta baita komunitatea josteko moduak ere bai. Apokaliptikoa esango nuen, baina bueno, iraganetik datorren norbaitentzat hau ere apokaliptikoa izan liteke, beraz, bueno, baina bai, ezakit, hor kokatzen duzu apokalipsi hortan? Bueno, apokalipsian ez. Ez, baina pre. Bueno, berdin du. Bueno. Orduan, asko irakurri behar izan duzu, uste dut, doela hori idazteko, dokumentazio lan izugarri handia egin duzu, ze badago Mary Wollstonecraft, nola esaten da? Wollstonecraften. Hiru hitz izango, hiru. Euskal abizen bat izango da zezala. Agirre Gomez Korta, Wollstonecraft. Mary Wollstonecraft. Mary Wollstonecraft, bai, gero natura late, berda, hori. Mary Shelley-ren ama, izango diogu, bere bizitzaren pasarte ugari erabiltzen dituzu, John Miranderenak ere bai, teknologia berriei buruzko... Errealitate virtuala. Tamo. Bai, errealitate virtualaren inguruko teoria edo bueno, hipotesi ugari, pentsatzen dut, prospekzio ugari irakurri duzula, dokumentazio lan handia egin duzu. Nola lotzen duzu zuk idazletza, irakurletzarekin, lotzen baldin baduzu, batzuk esaten dute, irakurtza dute, idazten ari diren bitartean bakarrik irakur dezaketela dokumentazio orokorreko balio duen hori, zure kasua da, ez da, nola egiten duzu? Asko irakurtzen dut, idazten ari naizen bitartean, eta baita aurretik asko, gehien bat, bai bideratuta edo beti pentsatuta eskuartean dudan proiektu horren ganez. Ez du esan nahi gaiaren aldetik beti, ala izan behar duenik, ba, berri zentauro idazteko, ez dut beti irakurri zientzia fikzioa edo fikzio espekulatiboa, izan daiteke ere, ba, struktura aldetik, ez? Berri zentauro egun batean gertatzen da, pos, a ber, nola kontatzen dira egun bakar batean gertatzen diren historiak, eta olako kontuak bilatzen ditut, eta ez bilatuta ere askotan konexioak sortzen dira, zehain sartuta zaude zure ideia horrekin, etengabe topatzen dituzula konexioak edozen gauzatan, ez? Ikusten duzun edozen gauzatan, norbaitek kontatzen dizun gauza batengan, eta horretaz gain, dokumentazio puroa dago, ez? Zehazki gauza baterako behar duzuna. Eta horri ikusten dut agian, aurreko galderarekin lotuta, gure lanbidearekin, ikerketaren partearekin, ba, zubilan hori, edo gehien eman didan agian, ez? Ze errastasunarekin, ba, mugitzen garen erreferentzia bila, eta bat, gauza batek bestera eramaten zaitu, eta hori kontrolatuta daukagu. Lan akademikoan oso modu estuan, ertxian eta agobiantean egiten da, ez? Ze izan behar du, bueno, ba, aipu zehatza eta gero apa arauak erabilita erreferentzieto behar duzu, eta hori guztia, eta idazten ari zarenean, ez. Inkluso esango nuke dokumentazio lana idazten ari zarenean dela nahiko azientifikoa. Ze ez zaude zerbaiten bila ea zer agertzen den, ez zaude jakinduria berri baten bila, baizik eta zuk ja badakizu zer kontatu nahi duzun, eta justifikazio bila zabiltza, ez? Hori da terraplanistek egiten duten gauza bat. Zientzia erabili, baina ez zerbait berria deskubritzeko, baizik eta beren hipotesi hori, lurra laua dela, hori baieztatuko duen edo zen gauza lortzeko, ez da? Eta idazterakoan, jende askok esaten dut, zelako dokumentazio aurreko amek ez dute liburuarekin gauza bera, mundu guztiak esaten zidan, zer nolako dokumentazioa, zenbat lan, eta ez da inbesterako lana. Alde batetik gustatzen zaidalako, interesgarria da, eta gainera, enagoelako lotuta, lan akademikoak eskatzen didan, rigore, rigor, estutasun, eta askotan etzarela iristen nahi duzun tokira, ez? Zuk hipotesi bat daukazu, inoiz ez, baina gainera hipotesi bat izan dezakezu, eta amaieran deskubritu hipotesi hori mierda bat zela. Ez duela ezertarako balio, ez, eta dena berregin, eta hemen kontrakoa egiten dut. Ni bilanago, nahi dudana bilatzen dut, nahi dudana hartzen dut. Ez? Ni Mary Wollstonecrafti buruz, nien naiz esperta bat. Nik topatu dut, nik nahi nuena. Nik banekien ze gai jorratu nahi nintuen berarekin, zeren metafora zen niretzako bera, eta hori bilatu du. Zeren metafora zen? Feminitatearen kontzeptzioa denboran zehar, amatasunaren arriskuak, eta gorputza, benetan gorputzaren arriskua, ez? Adibidez, bere erditzean ikusten da. Erdituta Mary Shelley jaiotzen da, eta bera hil, hainbat emakume bezala, ez? Historian zehar
eta aldiz etorkizun batean gertatzen da zeinetan aurdunaldi virtualak gerta daitezkeen. Eta jartzen zu traje bat, betaurrekoak eta esperientzia hori disfrutatu, ez? Inolako arriskurik gabe. Bueno, ba horiek ziren gaiak interesatzen zitzaizkidanak, horregatik interesatzen zitzaidan benetako pertsonai hori, baina ez nuen egin edo ez dut egin eta ez nuen nahi biografoaren edo historialariaren lana egin. Literatura zen, eta beraz beste gauza batzuk eskatzen zizkidan prozesuak, ez? Orduan, eretzako dokumentazio lana plazer hutsa da. Alde batetik egiten delako aurretik, oraindik liburua ez duzu egin, eta beraz pentsatu dezakezu liburu hori izango dela oso ona, bikaina, zoragarria. Hori ja amaitzen duzunean erortzen den fantasia bada, niri behintzat ez zait inoiz gertatu amaitu eta esan, buah, zoragarri, ez dut uste inoiz gertatuko zaidanik, oso arraroa litzateke. Gainera, baditu tresnak dokumentazio lan hori egiteko, baina ez dut jarraitu behar APA arauak, ez ditut jarraitu behar. Eta beraz, ba plazer hutsa da. Zuri galdetu nahi nizunaren inguruan, zure azken liburuan, lehenengo aldiz novela bat egin duzu, beraz, historio trinko baina luze bat, ez? Memoriari oso lotua, zure biografiari oso lotua. Eta nire galdera zen, kuriosidade hori daukatzen, nik memoriatik ez dut gehiegi idatzi, beti dago zerbait, baina zuk bezain pegatuta igual, zure biografiari. Ea zuk ere memoria ariketa hori dokumentazio lan bat bezala egin duzun. Eta nik planteatu dudan dokumentazio lan hori bezala. Ez zerbait zientifikoa eta rigore horrekin, baizik eta zuk nahi zenuenaren bila joan, gero liburuan ondo geratuko delako. Zeure hipotesiarekin bat egingo duelako. Hala egin duzu edo sartu za hor memoriaren kale estu horretan eta topatu duzunarekin konforme geratu zara eta hori ekarri duzu. Nola izan da prozesua? Bigarrenetik hurbilago egon da. Bai, ez dute egin la dokumentazio lan haundirik. Egin dut, badago parte bat, ez dagoena memoriari lotua, baizik eta parte urbanistikoena edo, ez da nire jaioterriari, errenteriari loturikoa. Hor bai egin dut dokumentazio lan pixka bat. Ez zenuelako goratzen igual, nola zeuden kaleak edo? Bueno, baita ere nahi nuen jakin nola joan zen haunditzen, ez? Arranteria bezalako herriko eskor izan dako toki bat, nola joan zen hainbeste zabaltzen eta horrek ze ondorio eukiz zituen, da bira, kasualiadea, horren akordatzen ari naz, eta biok hemen egon ginen azkeneko aldian, haizea Barzenila eukien genuen galdetzen, ba, beraitak idatziz duen liburu zoragarri bat, bai. Renteriaren historiari buruzko liburu bat irakurri nuen, eta gero, bueno, hor bai, adibidez, ikusten da nola haunditu ala alkoholaren nola da, konsumo tasa, ezakit, 300 koiztu edo egiten da astakeri bat, ez? Mm-hmm. Proteina bezala erabiltzen da. Bueno, parte hori asko interesatzen zitzen, ez? Alkoholak ze nola baliatu izan zan, orduan dago parte urbanistikoari buruz bai, dokumentazio lana dago, alkoholari buruz ere bai, zibilizazio batzuk diote adibidez, Levi Straussek esaten du, ba zibilizazioa hasi zala alkoholarekin. Ez? Orduan, ba, giza talde batek erabakitzen duenean nahi duela sustantzia bat hartu zeinak, ba, kontzientzia alderaziko dion, horrek esan nahi du ja gradu bat haratago beste batzuk esatu dute, lehenengo ezurra osatzen ahalegin du zirenean, horrekin hasten dela, ez? Zibilizazioa, baina elkar zaintza eta zaintzari lotuagoa, ez? Mistikotasuna, zaintza edo bietatik orduan, hortik bai egin dut, baina memoria personalari loturik ez dut aparteko lanik egin. Etortzen zena, orduan, bai, badago, gainera liburuaren hasieran badago Maurice Blanchotren aipu bat, Hondamendiaren idazketa liburutik hartutako aipu bat da, eta hori izan zen idatzi nuen lehenengo gauza, ordenagailuan, lehenago harrak hartuan euskan, noski, baina ordenagailuan hori izan zen, aipu hori, horrek eman zion hasiera testu, ordenagailuko testuari, eta aipuak dio, utz diezaiogun Hondamendiari bere kabuz hitz egiten, izan isiltasunaren bidez, edo
izan ahazturaren bidez, horrelako zerbait, buruzari naiz. Orduan, hori mantra bezala erabili dut idazketa prozesu guztian zehar, eta zentzu hortan oso takit, kontroli gabekoa izan da nire aurreko liburuetako errelatuak ez bezala. Erabat diferente izan da prozesua kasu hontan, pixkat, bai, hori. Azturak bere tokia eukitza nahi nun, isiltasunak ere bai, beraz ez nintzen memoria exhaustibo baten bilari. Takite erantzun. Bai, gainera bat egiten du, bat ekartzen duen sentsazioarekin liburua irakurtzerakoan. Ez dut esan, liburuak izena du, jakingo duzu gehienok, baina ez dakizuenok eta erosi nahi duzuenok gaur bertan, ba, eraikuntzarako materiala. Eraikuntzarako materiala, bai. 2022an, iaz, atera zen? 2021an. 2021an? Bai, abenduan, uste dut. Eta hogeita batean uste dut bai. Egin genuen aurkezpena bai? Hori da, bai genuen hori da, biran, baina hogeita bian izan zen hori bai. Mila eta hogeita bateko bai. Bai izan deteko. Uste bai, ez dakit. Bai. Esango zu bai. Bai. Aipatu dituzu ere zeure aurreko liburuak, ipuin liburuak izan direnak. Eta bueno, ipuin horiek kokatu zaituzte hor, bai, ipuin gintzaren, euskal ipuin gintzaren gailurrean, esango nuke, dudarik gabe, ez du inork dudatan jarriko, ez da? zure azken aurreko liburarekin, bihotz handiegiarekin, ba, sekulako arrakasta izan zenuen, besteak beste Euskadi saria irabazi zenuen, bai? Eta, orain dela gutxi, kazetari batek esan zidan, zuketzenian esan, kazetari batek esan zidan, bihotz handiegia izeneko ipuinarekin, liburuari izena ematen dion lehenengo ipuin horrekin pelikula bat egin behar zela, adaptazio bai. Bidean dagoela, ezta? Ipuin hori beti gogoratuko dut non nengoen, irakurtzen nengoenean, ze Leioarako autobusean nengoen, lanerako bidean, eta negarrez jarri nintzen. Ez dut askotan negarrik egiten irakurtzen dudanean, Asko zerrezago da negar egitea pelikula bati begira, adibidez, ez? Irakurtzea azkenean da, ariketan nahiko intelektuala eta normalean ez ditugu emozioak hain fin, ez? Baina ipuin hau irakurtzen, bueno, aita bat hil zorian, dibortziatua aspaldi, eta alabak zaintzen du, baina olako batean ezin du, eta ama dibortziatu horri, zeinak aitarekin harremana galdu zuen aspaldi, eskatzen dio ba, zaintzeko, ez? Eta nola ama horrek ikusten duen bere burua behartuta, erabat arrotza zaion gizon horren azken negunak ba, zaintzen, ez? Hori litzateke pixka bat sinopsia, eta antza denez, pelikula bat bai. Egingo dute horrekin. Zerbait kontatu dezakezu esklusibaren bat? Ez dakit gauza handirik horren inguruan. Egia esan, mira, izan zen, deitu ziaten ekoiztetxe, Madrilgo ekoiztetxe batetik, MOD, izeneko produktora batetik, liburua gaztelaniazko bersioa atera eta pixka batera, esan ez, bueno, ba, nahiko luketela bueno, gidoi bat idatzen ezan. Zuri eskatuta gidoia? Bai, baina ez liburuaren inguruan. Beraiek ezagutu ninduten liburuaren bidez. Eta horra, enkargo bat egiten. Bai, nahi ziaten eskatu gidoi bat pelikula baterako. Ordua, baina gai jakin baten ingurukoa zen. Orduan ni gai horrek ez nindu nola, osea idatzita neukan hori beste modu batera, orduan ez nindun gehiegi motibatzen. Bueno, egin genuen froga txiki bat, epelikula. Gaia zain zen, ez duzu esan. Bai, zan gizonezko bat, ez da gizzer sindrome edo, ez da zuberatzen, gaitz bat edo kolpe bat edo horrelako zerbait, kolpe bat, demagun, hartu eta gero bere dauka fasia moduko bat, eta ez da ezertaz akordatzen. Orduan, semea, zeinak berarekin harremana galdua zuen, ba, dibortziatu zirelako, bigurasoak edo, ba, azten da, aita hori zaintzen, eta, bueno, ba, nola da, ez? Ba, memoria galdu duen aita batekiko harremana. Eta okerrez baina orain estreinatu dute antzeko zer, ez beste zerbait da. Hor da, hori zen nahi zutena, egitea nahi zutena. Orduan, nik esan, hori egin dut. Osa, ez da hori,
baina honetaz akordatu zarete, bihotza hondegia idatzietelako orduan ez dut berriro hori idatzi nahi. Mm-hmm. Ordan egin nezake bihotza hondiegiaren egokitzapen bat, hori bai. Eta esan duten bai. Mm-hmm. Eta orduan egin nuen... Orduan zuk egin duzu? Ez, orduan nik egin nuen tratamendua, pelikula, bai, gidoiaren tratamendua litzatekena, eta orduan ikusi zuten personaje berriak sartu ditun, estena berriak, azpitrama berriak eta barata, eta gustatu zitzaien, da orduan aurrera egin zuten, da zuzendari bila hasi ziren, eta orduan Pilar Palomerorekin topo egin zuten, eta bueno, berak esan zuen baietz, baina ez zuela irakurriko irakurrita zeukala nere liburua, ez zuela irakurri nahi tratamendua. Orduan, berak egin du bihotza hondiaren zerotik. Zerotik ez? Bueno, zerotik ez ipuñati, baina orduan, esan nahi zut ezakidala gauza hondirik, badakit eukiet hartu emana Pilarrekin, eta galdetu izkit ba, personajei buruzko gauza batzuk, bueno, hainbat, kontu txiki, hainka zute parte hartzerik euki, eta esan zidan kokatuko duela geografikoki beste Aragoi, ez dait, Katalunia, Aragoi mugan hor uste dut, baina ezakit kastinari buruz gauza, ezakit, ezer. Horda, zuk ere baduzu amek ez duterekin, pelikula egiten ari dira ja, errodatzen, edo nola dihua, horda, katala, zuzendaria da Markol. Bai, Markol deitzen den zuzendaria. Kazetari horrek txibatu zidanak zeure egingo zela, esan zidan, bueno, ba, nolabait paralelismo hori egin nahi zuen berak, ez? Nola, gu bi euskal idazle izan da, mm-hmm. generazio berekoak, eta Markol, bueno, Markol da pixka bat, igual Pilar Rau baino pixka bat zarragoan, ere denekoa da. Baina bai kokatzen duela talde berean, ez? Kantalunian, eskak zine eskolaren inguruan sortu den orain, bueno, ba, emakumezkoen, ba, hori, talde, zinegileen talde hori, nazioartean arrakasta izaten ari direnak, eta bueno, ba, paralelismo hori erakutsi nahi zuen, ezta? Nire pelikula ere oraindik ez da egin, uste dut ondo bidean aurten errodatuko dela, eta 2023an, baina 3 urte luze daramatzate honek ere bai, proiektu altxatu nahian, ez? Hau da, haiek erabiltzen duten jerga hori, proiektu altxatu nahian. Oso zaila da, batez ere zine txiki eta autore, zinema deitzen dugun horretarako ba, proiektuak altxatzea. Diru asko behar da, eta horretan ibili da, ba, 3 urtetan, ez? Diru bila, antza denez ja badute. Eta gidoian parte hartu duzu, gidoiaren idazketan. Ez dut bat ere parte hartu. Eta inporta zaizu edo ez? Niri ez diate eskatu, eta nik ere ez dut inola zere ikusi neure burua hor. Ze nik ja idatzi dut liburua. Ordan nik esan behar nuena hor dago. Jazta, ja beste nun baiten dago orain gainera. Ordan, bueno, haiek bai pasatu nik oso harreman ona daukat bai Marrekin eta bere gidoilariarekin, Valentina Biso ditzen dena. Eta egoten gara, Bartzenonara nuanean beraekin nago beti, porque oso divertigarriak dira hori hasteko. Eta irakurri izan dut bertsio bat baino gehiago, gidoiarena, ze hori da beste gauza, zenbat bertsio egiten diren, ez? Eta konforme zaude. Eta konforme nago. Ba, ni banekien, ni Marren, Markolen fana nintzen, berak nire liburu irakurri aurretik. Horda, banekien ondo egingo zutela. Bueno, pelikula ez dago eginda, baina konfiantza osoa daukat. Joan zaitezte zinemara. Oso ondo egongo da. Seguro, bai. Akordatzen nintzen, aurreko batean tokatu nintzen Sara Mesarekin Sevillan, eta bere Un amor liburua errodatzen ari ziren. Añazka, bai? Ah, bueno, Un amor da aurrekoa, bai. Bai, Isabel Koixet ari zen egiten, eta justu zetorren errodajetik. Eta bere esan zidan, berari eskatu zioten, gidoian parte hartze zen, ogon bidatu zuten parte hartzera, eta esan zuen, ez zuela, baina inola zeren nahi, bazekiela ez zuela gustatuko. Ez, osea, azkenean gehiegi urrun naraziko dute, eta nik uste dut ona dela hori bai. Ere, bai, ez? Bueno, nik behintzat hori nahiko nuke, ez izatea bai. Gauza literal bat, ez? Eta, ba, ez kontatuko nuen, baina txorakeri bada. Ez, ez da asko geratzen, bera, txorakerietarako denbora. Gero. Anekdoten kapitulu bai, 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 ez, bai. Bai, baina, bueno, ulergarria era bai, bat, ez? Bai. Zuk egin duzu zurea, eta besteek egingo dute beren bertsioa. Claro, eta bere agontzan errodajean da aktorekin. Orduan, esaten zuen, eske, no me gustaba nada, no sé qué, zut esango norrez, baina, eske, no es así.
Ja, bere buruan zegoen. Era berean, zatuzan, zein nahi zesaten, porque, claro, nik idatzi dut, ipui bat, gizonezko hori ez da existitzen, nere buruan baizik, ez? Orduan, nola no ez hasi. Ja. Ez que non puede ser, porque no existe, eh? Orduan. Bai. Zure buruan bat da, baina irakurri horren buruan beste bat. Hori da, hori da, bai, baina, bai. Bueno, nik egingo dudana da cameo bat, eh? Hori bai hitz egin da daukala. Hori egitetik zetorren. Ah, bai, egin bai, duetak. Bai, bai, bai. Ez que hori guai dago. Zeruna, ja. Ja, bai. Margaret Atwoodek egin zuen, zeran eskamearen zeran. Bai, egia da. Hartzen da hor. Bai, bai, nik hori nahi dut. Ondo, ondo dago, bai. Zuk ere eskatu, eh? Zuk ere eskatuko, eto haintxe, bai, bai, agurritu zait. Bai, bai. Aiz, eta galdetu nahi nizun, Berri Zentauro, atera zenuenean, baina, hau ez dizute galdetu, bero zuri ez, baina, egin zenuen gauza bat, ezena egiten, euskal literaturan dala euskarazko atera eta berehala zagitzen mateko aldearekin gaztelaniazkoa atera eta katalanezkoa uste dut ere bai, ez? Baina bueno, normalean ez da egiten. Ezagitzen, osea bi galdera, bat zenbateko aldearekin atera zenuen eta zer dala eta nola? Bai, zenbateko aldearekin ba 3 hilabete baino gutxiago. Wow. Bi labet eta piko. Gogoratzen dut, ze alde batetik hemengo argitaletxeak elkarrek eskatzen zidana ziren 3 labete. 3 labeteko epeaman hori... Hori eskatzen da, ez zapaltzeko edo, ez? Hori bildur hori dagoelako, euskal, ez? Euskal liburua, euskarazko bertsioak, edo, bueno, ez eklipsatzeko. Izan dezala bere momentua, esklusibidadean, ez? Eta, ba, pertsona batek jo behar badu liburu dendara eta biak ikusi, bueno, ez ditzala biak ikusi, ez? Ikusi zala bakarrik euskarakoa eta hortik jo dezan. Zentzu batean, ba, zentzuzkoa iruditzen zait, baina, bueno, nik izan nuen beste, ez dakit, konfliktua ere ez dio daituko, baina nik egin dut ere leialtasun batengatik egin dut gazteleraz eta katalanez lehenago atera, ez? Nik errepikatu dut, hamek ez duten... bai gazteleraz eta bai katalanez atera zutenekin errepikatu dut. Naiz eta katalanezkoa, bai. Naiz eta katalanezkoa aldatu den, utzi du argitaletxea eta egin du berea propioa eta ja argitaletxe hori hasi zuenetik esan zian zure hurrengo liburua nahi dut irakurri gabe, ez? Eta gaztelerazko kasuan gauza bera izan da. Ja hango editoreak nahi zuen ere hurrengo liburua irakurri gabe, ez? Ordan nik konfiantza hori, nigan daukaten fede hori nahi nuen bueno, respetatzen dut asko, estimatzen dut asko, eta hasieran esan nion, bueno, 3 hilabete utziko ditugu, ze hori da, bueno, ba, minimo bat, ez, konsideratzen dena euskal liburuak behar duena. Segurtasun distantzia. Bai, segurtasun distantzia hori, baina liburu atera zenez irailan, euskaraz, elkarren, horrek esan nahi zuen, atera berzela gazteleraz, ia gabonetan, ja. Eta gabonetan. Etzuen, gabonetan, praktikamente. Orduan, ja, etzuen ematen gabonetako kampaina horretarako astirik. Orduan, pixka bat, gehiago laburtu genuen distantzia hori. Bai? Eta gero, katalaneskoak entzun zuenan, gazteleraz aterako zela azaroan, berak ere esan zuen, ba, unik ere bai. Eta nola egintzen dute, hori, Aixa de la Cruzek egin zuen itzulpena, gaztelaniarako, ez? Bai, bai, bai. Itzulpena, eta... zure liburua erabat bukatu egon arte etzan itzultzen hasi, alegia, bi hilabetetan? Ba, ez, liburua maituta zegoen. Ah, klaro, asko zelena gotik. Liburua, noiz amaitu nuen, bui, erabat ahaztu zait. Erabat ahaztu zaidala, noiz amaitu nuen liburua. Ja, baina aurreko gabonetan. Gehiago ukizuen. Aurreko gabonetan amaitu nuen, eta aste santuan, iasko aste santuan eman nion azken ja, jendearen feedbacka lortuta eta... Ez zuen, dela bi urteko. Nola? Ez dakit. Ai, ama. Zure gartan zaizu. Gainera pandemia ez dakit zer. Bai, bai ez dakit. Nik ere zaizu. Baina, bueno, iria bete asko bai. Egon zirela. Eta uste duzu kalte egin diola, hain epe motzean atera izana gaztelaniazkoa, batez ere gaztelaniazkoak egingo lioke kalte, azkenean elebiduna den irakurlea, gaztelania eta euskara bueno, dakien... Baina, klaro, gaztelaniari ez dio kalte egingo, ze... Euskarazkoari. Kalte egin aldio. Agian pixka bat, baina horrek suposatuko luke, pentsatzea, ez dakit, jendea dagoela arreta handia jartzen didala, esan nahi dut, ateratzen dudala nire liburua, eta pendiente dagoela, ez, igual aterako da gaztelera, ez, orduan itxarango, ez dudala arreta hori nire inguruan, ez dakit. Nik uste dut euskal irakurlego bat badagoela, eta irakurlego hori ez dagoela pendiente noiz aterako den zure itzulpena edo nirea,
sentsazio hori daukat. Bai, biri irakurle sistema apartekoa dira, ez? Nik uste baiet. Ezke, pentsatzen ere, ze igual gaizki formulatu dudala, ez? Ta igual galdera da, mesede egin dio, euskarazkoari? Hori, amek ez duteren kasuan, urtebete pasazela bat eta bestearen artean, oso argi daukat mesede egin ziola. Alegia, urtebete eta gero berriz hitz egin zela liburuaz, eta horrek eman ziola bizitza berriro euskarazko liburuari. Eta hori dakit datuekin. Hori datuak eman dizkidate eta badakit. Hori ala izan zela, ez? Eta oraingoan, klaro, hori ez da gertatu. Ordan agian ez da sistema ona, eh? Nik esan dut zergatik egin dudan, eta izan da kontu pertsonal hutsa, eta harreman pertsonal eta leial bat dudalako pertsona batzuekin. Ez dut egin estrategia komertzialari begira, edo inkluso literarioari begira, ez? Eta, de hecho, ez nuke errepikatu nahiko, baina ez honen gatik, baizik eta promozioak suposatu didanagatik. Zamagatik. Zama izugarria izan da egitea euskarazko promozio bat, asko ibili naizela batez ere dabideetan, elkarrizketa pilo bat egiten, telebistan ez dakitzen bat aldiz, eta gero zuzenean gaztelerazkoa, eta gero ialdi berean katalanezkoa. Eta Bartzelonara joan nintzenean biak aldi berean. Eta bi editorekin bat ona ekarri nahi nuen, da besteak bestera, eta horregatik amaitu nuen urgentzietan, Bartzelonala, lehen komentatu, bueno, zu igual ezare iritsi, baina urgentzietan amaitu nuen. Hemen biktimaren nahitena, nahiz, barkatu, baina. Esan edo bai, lan handia izan zela, eta hori adibidez ez nuke errepikatuko. Eta gero daude beste kuestio horiek ere bai, komertzialak, literarioak, inkluso euskalgintzari begirakoak, baina lehenengoak, pertsonalki lan hori. Bai, ikusten ari naiz 2 minutu gelditzen zaizkigula. Kontatu nahi baduzuzuk zeure esperientzia, zure bai, bueno, urtebeteko epea utzi duzu. Bai, ez daukatola ezer interesgarrik kontatzeko horren. Ez, baina esan dut igual ez dutela aparteko. Nik beti itxaron izan dut, baina parte handi batean nik itzultzen ditudalako. Zuk itzultzen dituzu? Bai. Talander Garrok? Ere bai, bilok. Baina esan edet, neria da, neria bukatu, tarte bat utzi, eta gero itzuli. Orduan, tarte bat utzi behar dut. Orduan nahiko natural, eta gero ez nahi sortara dedikatzen egiten dut, desorduetan autoitzulpena, Lander Garrorekin batera. Orduan, derrigor utzi behar izaten dut denbora. Baina bai, ni banaiz beste eskola hortakoa ez, zeinak pentsatzen duen, tarte bat utzi, tarte luze bat utzi behar diola, da inkluso urtebetetik gorakoa, baina gero ere zalantza egiten dut. Ezagit, ze gauza gasko aldatu dira, orduan horregatik galdetzen dizun. Urtebete iruditzen zait. Bai, baina bueno, zurea ere interesantea izan daiteke, ez azkenean, bueno, entzuten datoki diferentetan, batzutan han entzun dugunak hemen eragiten digu, ez, eta esatezun bezala nik uste dut oso bereizita daudela. Irakurleriak euskal eta gaztelaniazkoa, ez? Oso, bai, iruditzen zait. Bai. Ez dakit, bai, hori, bai, gero, ez dakit, harrera aldetik igual aipara genezak ezerbait, diferente hartua izan den, gaztelerazkoa edo euskerazkoa, esaten du, ez, Irati Jimenezek begiak zabalduko zaizkizuen saiakera literatura, euskal literaturaren inguruko saiakera hortan aipatzen du, ez, esaten du, nola esaten du, euskal... Hotz egiten duela. Hori da, esaten du, hotz egiten du euskal literaturan. Hala uste duzu? Hala uste dugu? Diferentea da, harrera, nik hori bai sentitzen dut, ez? Diferentea izaten dela, ez? Harrera, ez? Bai, eta nik komentatu izan dut beste idazle batzuekin, kanpoan ibiltzen direnak eta bar, eta nik uste denok nahiko ados gaudela, hori diferentea dela. Badagoela euskal izaeran agian, hori izaera kontua besterik ez da izango agian. Bueno, bai, ostasun bat, ez? Gauza txikietan ikusten dena, adibidez, saretan, sare sozialetan mugitzen diren kontuetan, ez? Badakizu, literaturaz asko jarduten dela sare sozialetan, ez? Instagramen badaude influenzerrak, liburuen influenzerrak, YouTubeen badaude booktuberrak, eta, bueno, saltza handia dago literaturaren ikuspuntutik. Eta euskal literaturan esango nuke ezetz, ez? Sare sozialetatik kanpo dagoela, nola baita, igual ez dakit, frivolitatetzat dugulako, edo badagoelako literaturaren kontzeptzio, agian elitista, inkluso esan dezakeguna, ez? Ez duguna nahaztu behar influenzerrekin, adibidez. Edo, bestela, nire kasuan ikusten dut oso argi etortzen zaidan feedbackaren
aldetik, ez? Zenbat mezu etortzen zaizkidan gazteleraz irakurri dutenen aldetik eta zenbat euskaraz irakurri dutenen aldetik. Naiz eta agian antzera saldu diren batean eta bestean, bai. Ez? Bai, esango nuke euskarazko gure edizioak proportzionalki kontuan izan da zenbat irakurle dauden euskaraz gehiago saltzen direla beste, ez? Bai, proportzionalki askoz gehiago. Zen nik praktikamente gauza bera. Eta batzutan ez bakarri proportzionalki agian. Mm-hmm. Ez? Bai, gerta daitekeela ere, ez? Bai. Eta hala ere, jende gehiago ke esatea zerbait o feedbacka gehiago etortza beste, bai, kuriosa. Bai, niri ere gertatzen zait. Berotasun hori edo idazlearekin kontaktu hori egin nahi izatea, hori gurean ez da inoikoa, ez? Neri bai pixka bat gertatzen hasi zitzaidan amek ez duterekin, jendeak kaletik zerbait esan, baina ordun arte zero. Hori, eskoletara soa zenean umekin hitz egitera eta dene galdetzen dizute. Eta famatua zara eta zerbait, inoiz ez dute inork ezer esan kaletik. Mm. Eta orain oso gutxi arte horrela izan da, ez? Eta mezuak jaso oso gutxitan, no izan behin email bat, oso luzea, zeinetan azaltzen dizuten, zergatik. Hombre, behin idatzita luzea. Baina beste irakurlego batek, pues badauka, irakurri eta venga, etiketatzen zaitu, eta bialtzen dizun mezu bat, eta hori las madres no Argentinan atera zenetik, egunero praktikamente jasotzen dut. Ez da ezer, Argentinarren kontra edo alde, da, beste izaera bat, oso desberdina, euskal izaerarekin zer ikusirik ez daukana, ez? Ez dakitzukola, ja anekdotaren denbora sartu gara. Gero tabernan. Baina holako aldea handia nabaritu duzu momenturen bat, edo... Era bat nator, esaten duzunarekin, ere esperientzia ere oso antzekoa izan da, ez? Inkluso kazetariekin ere, ez? Kuriosoa da hori, ez? Igual kazetari batek, euskarazko batek, normalean... Bere neutraltasuna mantentzen du, ez? Ez dizu inoiz ezer esaten, eta aldiz beste batzuk. Inquietantea da, encantado. Bai. Bueno, ya me pongo seria, ya no me pongo fan. Baina hori euskal... Bai, batzutan inquietantea dela, ezakizu oso ondo nondik ari zaizkizun galdetzen. Baina hori euskaldunekin beti... Bai. Inquietude punto hori beti dugu, ez? Bai. Edo azten gara janaria hitz egiten, hor lasai gaude. Egia da. Edo euskarari buruz hitz egiten, hor negarrez jartzen gara. Eta bai. Ere... Azken galdera bat egin nahi nizun, baina time's up, ikusi, pantalla. Beraz, hori. Baina bota igual, ez? Bai, ez dakite... Edo... Bai. Zer diote? Botatzeko. Ez, esan behar nizun, ja, berriz zentauro idatzi duzunez, zientzia fikzioa, espekulatiboa ere esaten zaio, irutze zaia aditua zarela, esan zaitezkela etorkizunari buruz hitz egiteko, eta oain esaten dute, ez, hainbat serio jarrita, ez, adimen artifiziala izango dela, ez, geopolitikan aldagai ezinbestekoa herrialde batzuk aurrera edo atzera egin dezaten, ez? Orduan, euskarak asko dauka hor jokuan, asko jokuan eta diru gutxi ez dut herrima egina, baina eskuan ateratzen zait. Bueno, sentitzen dut. Orduan, esan nahi nizun, kapaz sentitzen zara egiteko proiekzio bat 2050-ean kokatu zuzuk liburu hori, nun kokatzen zu? Euskal literatura 2050-garren urtean nola egongo da? Beti ere, claro, hizkuntzari lotua, ez? Nola erantzun zintzoa da, naiz kapaz sentitzen. Idatzi du liburu hori etorkizunean kokatuta, baina literatura zela jakinda eta ez profesio bat egiten nuela jakinda. Eta nola egongo da? Bai, gure literatura oso lotuta dago hizkuntzaren Gora bera, eta gurean badakigu oso gora beratxoa izan dela, eta beti izan da holan, azken mendeetan behintzat, ez? Euskara ez da hilko 2050-garren urtean, eta literatura ere ez, hori badakit. Mm-hmm. Bueno, ez dakit, baina, baina pentsatzen dut, ez? Mm-hmm. Euskarak nik uste dut nahiko bifurkatuta dago momentu honetan, bihurtu da oso estable dago hizkuntza kulto gisa, literaturan oso fuerte dago, inoiz baino fuerteago, unibertsitatean suelto ibiltzen gara euskaraz, ez dago, bueno, badaude arazo txo batzuk, baina gure jarduna gutxi gora bera horretan egiten dugu. Baina gero erabileran hor dago, hor gaude erren, ez da?
incluso hizkuntza kolokial bat ni askoz erosoago sentitzen naiz registro honetan zurekin berbetan, eta ez gero edatera joango garenean, ura, zeinetan. Zeinetan etengabe nahastuko dugun gaztelerarekin. Eta zer esanik ez, gure personajeak dialogatzen jartzen ditugunean, ez? Zaila den, ez? Euskaraz bai. Dialogatzea hain justu, bai. Erregistro kolokial hori. Goenkale eredua dugu hor. Oso ondo hitz egiten zutela, edo badut beste, bueno, orain irabazi arte ikusten dudala Aldabarekin. Zukere ikusten duzu? Ez. Ja ez dute adin hori, ez? Bueno, ba, ora, tio, no seke, beste zera hori da, ez? Bueno, orduan, uste dut horretan oraindik ere gehiago ez badugu zerbait laster egiten, eta ikusentzunezkoetatik ere pasatzen da, eta ziurrenik inteligentzia artifizialagatik. Bifurkazio hori geroz eta sakonago egingo da. Orduan, ez dakit, agian bihurtuko da hizkuntza hori literario bat, ez? Hizkuntza sakratu bat, bakarri liburuetarako. Bai. Bai, bai, agian hori da, ez? Pentsatu behar duguna, horregon beharrean, ez? Agian hortik kanpo gelditzea izan daiteke apustua. Baina, bueno, ez dut uste, osea, hori ja galtzailearen, ez? Zakit. Bueno, baina potentzialidade bat hor non baiten kukatu bai, duguna, zergatik ez bideratu bai. Beste batera, ez? Egin liteke. Baina, ezki, liburuak idaztea erreza da, erreza diot logistikoki edo, ez? Bestea ja, bai dela ikusentzunezkoak edo inteligentzia hori ja, askoz komplikatuagoa da. Liburuak egon gaitezke idazten hilarte. Ojalá. Bai, bai. Bueno, ez dakit ze iruditzen zaizu norbaitek hitza hartu nahiko balu edo. Venga, badago norbait. Bai, badago norbait. Bai, bai. Hola, buenas tardes. Hola. No puedo hablar más que en castellano. Me considero muy soy vasca, por cierto. Me considero muy afortunada de poder leeros, gracias a que ahora, y os admiro a las dos como escritoras, he leído creo que todos vuestros libros, o casi todos, traducidos. Mi pregunta, me ha gustado mucho la frase que ha dicho Eider, creo que era de Irati, hace frío en la literatura vasca. Mi pregunta es... ¿qué es la literatura vasca? Porque para mí, lo que hace Ramón Saizar Vitoria, con lo que hace Kirmen Uribe, con lo que hace Eider, con lo que hace Catisa, es que no tiene nada que ver con lo que hace Achaga, digo, toda la gente a la que he leído traducida. Me parece un poco una trampa, como cuando se hablaba antes tanto de literatura femenina, que gracias a Dios ahora casi nadie habla de eso, ¿no? ¿Qué es la literatura vasca? ¿La literatura que hace la gente que vive aquí o que ha nacido aquí, en castellano y en euskera, o solo la escrita en euskera? No sé, es que no entiendo muy bien. Veo mucha más conexión de la obra de Eider con Sara Mesa, por ejemplo, que con Catisa, o digo como lectora, ¿eh? Entonces, no sé muy bien, ya sé que es una pregunta un poco... ¿No? Lo siento, pero en fin, me gustaría, además como las dos sois profesoras, las dos sois doctoras, las dos sois de todo, sois las dos unas cracks, me gustaría que me digáis un poco eso. Yo, claro, la mención que he hecho, que por cierto yo creo que viene de una frase que dijo la de Irati Jiménez, hace mucho frío, Euskal Literatura, Notza un día egiten du, es una frase tuya, ¿no? Que menciona... Ver, Irati en el libro dice que yo la dije, yo no recuerdo. Ahora nadie se hace responsable, pero... nadie se quiere hacer responsable, pero todos estamos de, todas estamos de acuerdo. Una cita apócrifa, pero sí, la podemos firmar. No, cuando dice Irati Jiménez, Euskal Literaturan hotza haundia egiten du, yo entiendo en la literatura escrita en euskera exclusivamente. Sí. Cuando hemos hablado de Euskal Literatura... Siempre que hablamos de euskal literatura en euskera, hablando en euskera, siempre se entiende que nos estamos refiriendo a la literatura hecha en esa lengua, que tiene unas particularidades solo por el hecho de estar hecha en esa lengua y que por eso ya merece estar en esa categoría propia. Más allá de eso, si Sara Mesa es vasca o no, eso ya que lo diga ella, que se auto... que se autodefina, pero creo que no hay debate no, cuando hablamos no, en euskera. Aunque puedo estar de acuerdo, que luego se pueden hacer las constelaciones, trascienden, ¿no? Las fronteras lingüísticas
Yo estoy de acuerdo, ¿eh? Pero cuando estamos hablando de euskal literatura, o sea, claro, al decirlo en castellano cambia literatura vasca, ¿no? Pero euskal literatura es en euskera. Y sí que tiene unas problemáticas particulares. Chascarrillo time. Kontilloren bat orain. Gero ez zego ezar geldituko tabernarako. Yeah. Animatu, azken galdera bat. Bi minutu eta erdi. Ez dute zer ikusten nik ez. Ja. Yeah. Kendu dute argia, bai. Ja, kabo. Bueno, ba, ez dakit. Estela holaxe agurtuko ditugu, ala? Bai, ez dakit azken galdera bat geneukan. Ja, etorkizunera joan gara. Bueno, beti galdetzen dena, zer baitetan ari zara lanean? Utzi nuen, azken liburu egiten ari nintzenean, ipuin liburu bat erdizka, eta ez naiz horretan lanean ari, baina horretan jarraitzeko gogoz, nago. Eta zu? Beraz, itzuli zara, bai. Zeure jatorrira. Bai. Ez, ba, ni ez, enago ezertan lanean, banago pentsatzen, eta baina oso oso berde. Orduan ez dakit, nahiko nuke, proiektu bat eduki, ez idaztera jartzeko, baina bai etxe horretan sartzen hasteko, ez? Ba, bez lekutza daukat, hola, ideia bat dudanean, ba, hor sartu, eta hor, mentalki hor sartu, denbora asko, eta gustatzen zait, horregatik nago zerbaiten bila, ba, bez leku horren bila. Baina, bueno, momentuz oso hasieran, prozesuaren astapenetan. Bueno, baina gogoz, behintzat. Ba, holaxe utziko dugu, ba, behintzat plazerra izan da, zurekin berriketan aritzea. Beti bezala. Bai, eta hemen egotea zuekin, mila esker etortzeagatik, eta hurren arte. Eskerrik asko. Mila esker.